Iñigok esaten zuen, pisu turistikoena bidaiatzeko erarik pertsonalena dena. Etxetik kanpo egonda ere etxean bezala sentitzeko aukera ematen dutelako. Baina, etxeko giroa baina, Abramek ostiralean aipatzen zizkigun luxuzko hotel horietara joateko gogoa sartu zaigu guri. Gu korrelako plan bati beti esango genioke baietz, Zeolaia. Luxuzko turismoa sarri urrun xamar geratzen zaigula uste dugun arren, guregandik oso gertu ere badago, Joanes Matiuet, Basque Luxuriko zuzendari, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Guk oso argi esan dugu Euskal Herrian luxuzko turismoak baduela lekua, baina zuzen algabiltza. Bai, hala da. Badaude lekuak, badaude hotelak, jatetxeak, bodegak eta hainbat plan daude luxua gustatzen zaienentzako eta noski ordaindu aldutenentzako. Luxuzko enpresek osatutako elkartea zarete zuek, zein egoeratan daude une honetan luxuzko enpresak eta luxuzko turismoa orokorrean? Bueno, luxuak beste alor guztiak bezala sufritu duen alor bat da. Azken hilabeteotan ez da egon turismorik, eta horrek noski luxuaren mundua, luxuaren sektorean eragin handia izan du. Egia da ere bai, krisialdiak egoten direnean, luxuaren mundua errez errekuperatzen den sektore badala. Eta espero dugu oraingoan ere horrela izango dela. Ze luxuzko turismoaren barruan, bada besteak baino gogorrako kolpatua izan den esparrurik? Bueno, batez ere izan dira turismoarekin zerikusia dutenak. Hotelak noski, jatetxeak eta, itxita egon diren enpresa guztiak. Baina, luxuztik gain nik uste beste duzen sektoreri ere asko afektatu dion krisialdian sartuta dela oraintxe. Mugak itxita egoteak ere, arazori areagotu egingo zuen, ala? Bai, noski, ez bakarren mugak itxita egoteak, baizik eta ez jakintasuna da. Noiz irekiko dituzten mugak. Lehengo astean oraindik ez zegoen argi, datornilaren batean irekiko zuten, edo lehenago, ez jakintasun horrek ere, jendearengan inseguridadea sortzen du, eta agian ez dira animatzen bidai bat erreserbatzera, ez dakitelako sartu ahal izango diren, edo ezin izango diren. Eta zeutzu horretan, bai da garrantzitsuan ikuste gobernuaren aldetik ere, gauzak argi izatea eta kondizioak zeintzuk izango diren. Jendea animatu adin honea etortzeko. Hemen luxua kontsumitzen da, baina bestela, nondik dator, hemengo luxua kontsumitzen duen jendea? Batik bat, Europatik, ipar Europatik, eta estatu batuetatik ere. Eta gero eta gehiago Japoniatik etortzen dira. Luxuzko turismoa zari garaizketan, baina zer hartu behar dugu luxuzko turismotzat? Adibiderik jartzerik bai? Bidaiak izan litezke, hotelak, baita apartamenduak, aurreko elkarrizketatuak komentatu duen bezala, espa batzuk, bodegak, jatetxeak, tabernak, azkenean 1000 plan daude, baita artea konsumitzea, artea erostea, luxuak alor askotan dago sartuta. Gure erabisitan etortzen direnek, zer egin nahi izaten dute? Normalean guzti hori planifikatzen dute edo hotelera etortzen dira eta gero momentuko erabakitzen dute? Euskal Herrira etortzeko erabaki garrantzitsuena edo batez ere Euskal Herrira etortzen jendea da gastronomiarenetik. Eta hor bai, generalean jatetxe, Michelin izarrak dauzkaten jatetxeak reservatuak izaten dituzte eta hotela. Eta hortik aurrera, irekiak egon ditezke, gauza ezberdinak ezagutzera. Baina bentsat, gastronomia aldea bai izaten dute reservatua. Behar bada hotel hartu aurretik, ez? Jatetxe hartu eta behin jatetxea bai estatuta, orduan hasten dira euren bidaia antolatzen. Hori da. Eta uda, normalan uda izaten da opor garaia, baina luxuzko hotelarentzat ere uda izaten da opor garaia, edo nahiago izaten dute behar bada hainbeste jendetza biltzen ez den garaietatik kanpo etorri? Egia da, gero eta desestarzionalizatuago dagoela sektorea, baina hala ere, bai azte santua eta baita uda ere, bai dira garai garrantzitsuenak. Eta zentu horretan, koronavirusak, noski beste sektorei bezala asko afektatu dira. Azkenean garairik onenak galdu egin dira. Orain hilabete gutxi gelditzen dira guzti hori errekuperatzeko. Argi dago diferentea izango dela, urtengo uda. Badago hotelen bat, aurten ateak zabalduko ez dituen ostaturik bada gurean?
Bai, badago eta gainera garrantzitsuenetako bat, Hotel du Palais Biarritzekoak, aurten ez ditu bere ateak irekiko. Ez? Duela urte batzutatik, erreformatzen ari dira, Palazio hotel guztia rehabilitatzen ari dira, eta azken urteetan udan bakarrik ireki dute, udako temporadan, baina aurten ikusita halako berandu ireki bartzutela, erabaki dute ez irekitzea. Eta datorren urte arte, jendeak ezingo du joan bertara lo egitera. Eta hori, nik uste Biarritzentzat batez ere, golpe garrantzitsua dela. Beraz, uda lanerako aprobetxatuko dute hotel horretan, bestela besteok ere etzarete besoa gurutzatuta geratu, ez, konfinamenduan? Ez, nik uste denak ari dela beraien sektorea edo beraien enpresak eraberritzen, eta ikustenea nola hobetu dezaketen. Denda askotan ikusi dugu adibidez, saiatu direla online salmenta bultzatzen. Egia da, askok ez zeukatela egiturarik hori garatzeko, eta hor ikusi dira gabezia batzuk, eta zen garrantzitsua den online salmenta, eta, bero ikusi dugu ere adibidez, Maria Kristinaren kasuan, ze buelta eman ditzazken bizitzak, eta nola luxuzko hotel bat ere bihurtu daiteken ospital batean. Momentu puntual baten. Joanes, online salmentak aipatu dituzu, alde digitalak badauka garrantziarik edo luxua nahi duenak aurrez aurreko tratua eta gauza personalizatuak nahi ditu? Biak landu behar dira. Alde digitala batez ere erabiltzen da ezagutarazteko, baina da parte presentzialak izugarrizko garrantzia daukala luxuaren munduan. Eta bai horregatik butik gehienak nahiago izaten dute personalki saltzea, baina orain behartuak egon dira, hilabete hauetan, online saltzera ere bai. Inigo aipatzen zegun, azken asteetan hasi direla zertxo bait sumatzen, eskaerek gora egin dutela, zuek aldaketarik izan duzu zentzu horretan, jende hasi da berriro deika? Gu badakigu hotelen aldetik entzunda batez ere, hasi direla erreserba gutxinaka sartzen, baina oso mantxo di joaz, batez ere galdiak oraindik zodelako guztiz lehen zeuden bezala. Eta ikusi egun tendentzia bat ere gara, hotelak nola aldatu duten pixka bat beraien perspektiba edo saiatu direla ere bai bertako jendea bentsako ofertak egiten, ez? Ikusi dugu Hotel Londresekin, Donostia, Iturregi hotelarekin ere bai, Getarian, promozio preziak egin dituzte bertako Euskal Herriko jendearentzat. Nik uste ere gauza polita dela eta ere bai iniziatiba ona beste turismo mota bati ateak irekitzeko. Eta badakizue, zer nolako jarrera izan duten, zer nolako harrera izan duten horrelako eskaintzek? Londres hotelean jendeak donostiarrek deitu ote duten erreserbarik egiteko edo Iturregiren kasuan? Pila bat, oso pila bat erreserba izan dituzte, oso ondo funtzionatu dituzten kanpainak izan dira, bai. Joanes Matiguet, Basque Luxuriko zuzendaria, eskerrik asko luxuaren munduaz, luxu handi hitz egiteagatik eta beste bat arte. Eskerrik asko zuei, ondo izan.